Kaixo, Joseba, Joritzen izni. Hemen hau Donostiko San Martin merkatun eta nere gazta postuak utxuko izue. Abatza postun gare, eta abatza postu da, Euskal Herriko gazta ezberdinen postu bat. Eta ni hontan hasi nintzen, 2019ko San Martin egunen, azaron, ni Idiazabaldarra naiz, eta Idiazabal gazta herria da. Orduan gaztan ingurun gauza desente egiten arritutako naiz. Pixka bat hasi nintzen, ikusten nulako Euskal Herrin baziela gazta ezberdinek, betiko Idiazabal eta Uso Irati indarra handia daukatela, baina baita ere badela beste gazta ezberdin batzuk Euskal Herrin egiten nahi dienak, eta ikusten nuen hor bazegoela aukera bat horiek komerzializatzeko eta jendeari ezagutarazteko eta jendeak disfrutatu zezan eta esaldie hartu nuen nahi izan zen produktu handiak, produktore txikiak. Nahi eda behintzat ahalik eta gazta ezberdin gehiena izatea hemen eta gozatu dezagun. Nere postue antolatzen dut ardi gaztak ditut alde batetik, gero dauzket hauntz gaztak eta gero dauzket behi gaztak. Ardi gaztatan dauzket Idiazabal, noski, berriak, oraintxe 2 hilabete eskaseko gaztak, gero mendikoa, honeia 7 bat hilabete baditu, eta mendian udagaraian egindako gazta da, eta gero Idiazabalen baita ere dauket 2 urteko gazta. Gero pasta egosiko gazta bat, hemen ohituta ez gauden moduko gazta bat da hori, eta gero Oso Irati gazta baita ere. Eta gero urdinak, noski, urdina ni uste moda txiki bat ere badagoela orain urdinetan, eta urdinek ere badauzket, modu ezberdinetako. Eta gero baita ere gauza berezi bat trufaduna, asteasuko goine gaztandegiko egiten dute, eta egia esan zoragarria da. Eta arditan baita ere, hotzara gazta izango litzeke, pasta biguineko gazta bat, brie camembert estiloko gazta bat, eta gero hauntzetan baita ere pasta biguineko gaztak eta laktikoak. Laktikoak azken ruloak eta estilo hortako gaztak, bai naparrokoak eta bai bizkaitarrak ditut. Eta gero behietan gazta berezi bat, Euskal Herrin nik uste bakarra dala modu ontara egiten den gazta, gazta osoa 24 kilo inguruko gazta izaten da, iparralden ahatsa herrin egiten dute, Arluxeta nahiek, eta arrokia gazta da, Alpetako gazten estiloko gazta bat da, gero urdine, mutiloko peinatek egiten don, eta gero Olaberriko behileko gazta, gero baita ere buketzeko, urdine, baino kasu honetan esne gordinekin. Amatxo gaztandegiko egiten dute, Inglaterrako estiltonerako gazta bat da, baina antzulan egiten dute. Nahi badezue, oantxe tablatxoan montatuko dugu, pixka bat gazta ezberdinekin osatutakoa eta baina gozeari aurre egiteko modukoa. Nengo aukeratu dudan gazta da, hotzara gazta, ardilatxa gazta, eta da pasta biguinekoa. Suabea eta hasteko oso ondo. Urrena aukeratu dudan beste baita ere ardi gazta, mootan ondutako gazta bat. Ikatza izena dauke gazta honek, tiamaritxu gaztandegin egiten dute, eta usai pekuliarra dauke, baina gero zaporez ez da usaiak esaten duen adinako fuertea. 3. gazta, behi gazta aukeratu dut, iparraldekoa ahatsa herrikoa, Arluxeta nahiek indako gazta. Biguinagoa izaten da, zaporea dauke, eta gero sukalden ere funditu egiten den gazta bat da, eta joku asko ematen duen gazta bat. 4. gazta, egingo dugu Idiazabal mendiko gazta. Zaldibiko Gerardo Garmendia guk mozo deitzen digu, daukena da, goiko larretako belar kalitatea eta eta han jaten duen flora ezberdina dela beheran jaten denarekin, eta horrek azkenen esneari zapore batzuk eta beste ezaugarri batzuk ematen dizkio, eta beraz gaztak ere beste ezaugarri batzuk hartzen ditu. Eta tabla bukatzeko, aukeratu den azken gazta da, urdina. Azulete, tiamaritxu gaztandegiko ardi gazta da, zaporea duena, oso fuertea ere ez da. Joseba, hauxe da, montatu dugun gazta taula, eta ni hemen nago, nahi dezueneako,
Donostiko San Martin merkatun abatza gazta postu.